Kirolari zar eta gaztien artean, edo veterano eta hasi barrixen artean, nahi badozue, alde handixa egoten da, kirola eitxerako orduan, entrenamentuak planteatzerako orduan, eta hau bereziki nabarmena da kirol batzutan, adibidez txirrindularitzan, badakizue, mundu horretan zabizienok, txirrindularirik onenak adin batetik aurrera izaten dirala, hogeta asko urte, inkluso hogeta piku urteko jentia izaten da, kirol horretan, txirrindularitzan, emaitza onenak lortzen da bena. Eta hau, ustezek kontraesan bat dela, gizakisak bere indar maksimua, bere gaitasun fizikuan puntan, 18, 20 urtekin egoten da. Baina ze gertatzen da? Teorikoki indartzuenak dira zen neskamutilak zergaitxik ez dutze irabazten 30 urte inguruan dabizen veteranoei. Azalpena korputza erabiltzen jakitzian da. Eta hauxe da gaur helarazi nahiko netzuekien mensajea. Kirolari gaztiak joera bat eukitzen dabe bultzadaka entrenatzeko. Gaur gogoa handixa dakat eta jota apurtu arte ordu bi, 3 ordu entrenaukot, hurrengoan parrandara noia eta ez dute ingo, edo beste barik gaur gogo barik nao eta ez dut entrenauko. Orduan, euren entrenamentuan perfila olakua izaten da. Batzutan danari emonda, beste batzutan ezebe. Batzutan asko, beste batzutan gitxi. Gora eta bera. Eta gora eta bera. Eta korputzak ez dau ondo hartzen entrenatzeko forma hau. Korputzan dako ondo etortze jakona regularidadia izaten da. Gitxi gora bera, progresio bardintzua mantentzia, aldaketa haundirik ez eitxia, egun batetik besterako entrenamentuan, edo aste batetik besterako entrenamentuan, bebai. Forma horretan entrenatzen den korputza, beti joango da, pixkaka gehixabe konten. Pixkaka gehixabe numoten. Eta progresio hori mantentzen daben kirolaritzak ez daka etenik bere bizitza osuen. Honetxek izaten dira, telebistan batzutan ikusten dozu ezen kirolaritzak 80 urtekuak, 80 urtekuak. Progresio hau errespetatzen jakin izan daben jentia. Jakina hori egin ezkeriok, personia gainera ez da lesionatzen, beraz, progresio hori etenik ez daka bizitza osuan ziar. Eta bardin da, urtia kumplidua ala, persona honetxek joango dira gero eta hobeto. Kaleko jentiak uste dabenan kontra. Ostera, gora berekin, gora eta bera eta oin asko, oin gitxi entrenatzen daben kirolari gaztiak, bere indar eta sendotasun guztiakin, ez da lortuko bere korputzari etekin maksimua etaratzia. Progresio hori, gero eta egunetik egunera pixkaka gero eta hobeto joan biharrian, zikluak eukiko ditu, oin forman nao, oinen nao forman. Oin asko ineike, oin lesionatzen naiz eta geldirik nao denporan, galtzen dut lehen irabazi nao forma fiziko guztia. Eta forma horretan, egongo dira denpora guztian, punto bardinan gainean pausuak emoten. Pauso bi aurrera, pauso bi atzera. Pauso bi aurrera, pauso bi atzera. Eta ez dira bere lekutik mobiduko. Jakina, honekin batera, lesiona ingo dira, bere kirol jarduna, honek etenekin batera, desatsegina izango da, eta azkenian, normalian, alako entrenamentu oitxura irregularra dakan jentia, entrenamentuak laga itzen ditu, gazterik, lesinuekin aspertuta, eta bere horretan gelditzen da, bere karrera deportibua. Eta hori da, kirolari gaztiak ondo konturatu inbiako litzaken gauzia. Kirolari regularrak, luziago edo urriñago ailegatzen dira, bultzadaka edo goguen arabera entretantzen daben kirolariak baino.